gaude beste behin be, Busturialdean gertatu diren albisteen errepaso egiteko eta datozenen aurrerapena emateko. Beraz, hasiko gara. Urdaibai Birzenterrek praktikak egiteko aukera emango die ikasleei. BBK Fundazioagaz elkarlanean, lau beka emango ditu zentroak. Hala, lan mundura hurbiltzeko aukera emongura diete, 25 urtez azpiko lau gazteri. BBK Fundazioagaz elkarlanean, ikerketa eta divulgazio bekak emateko deialdia zabaldu du Urdaibai Birzenterrek. Beka horrekin, ikasleek prestakuntza praktikak egingo dituzte Urdaibaiko biosfera erreserban. Hala, 25 urte zazpiko lau gazteek lan mundura hurbiltzeko aukera izango dutela azaldu dute. Izena emateko epea zabaldi dago. Eskara egiteko horria Birzenterren web orrialdean eskuratu daiteke. Herrian beharra dutenak laguntzen hasi da katesarea. Izaru Bikers elkartearen laguntzarekin jakiak batzen izan dira. Guztira 5 tona jaki batu dituzte. Herriko dendetan bermeotarrek utzitako jakiak batu zituzten katesareakoek joan den zapatuan Izaro Bikers elkartearen laguntzagaz. Kontserba enpresek eta herritarrek emondakoa batuta, 5 tona jaki ditu katesareak horren beharra dutenen artean banatzeko. Andra Mari Elizaren atzealdean du lokalak katesare elkarteak eta handituzte elikaegaiak. Horien beharra dutenek ara jo besterik ez dute, martitzen eguen eta domeketan goizez eta barikuetan arratsaldez. Edozein zalantza izanez gero, elkarteko kideekin harreman manetan jartzeko eskatu dute. Kapillako itogina konpontzen hasi da Bermeoko udala. Kontzertuak egiteko arazoak zituztela ohartarazi zuen Untzako elkarteak iaz. Lanok orain bere gain hartu ditu udala. Elkarteak bere aldetik kapillarako sarrera konponduko du auzolanean. Antzinako Jose Done ikastetzeko teilatuaren zati bat konpontzeko lanak hasi ditu udalak. Kapilla eta gimnasioa hartzen dituen gunearen estalkiak konpontzen hasi dira itoginekin amaitzeko. Lanok 2 hilabetetan amaitza aurreikusten du udalak eta tarte horretan ohiko jarduerak egiteko eragozpenak sor daitezkela esan dute. Itoginak jardueretan gero eta oztopo gehiago sortzen ari zirela eta teilatura igo eta horiak konpontzeko erabakia hartu zuten iazko azaroan Nuntzakukoek auzolana eginda. Orain auzolanean baita kapillako sarreran beste zenbait lan egin gura ditu Nuntzaku. Dituztela jakinarazi du Gernika Lumoko udalak. Espaloiak handitu dituzte eta errepidea aurrerantzean errei bakarrekoa izango da. Datozen egunetan amaitu gura ditu Gernika Lumoko udalak Juan Calzada kaleko lanak. Espaloia handitu du alde bietan eta errepidea errei bakarrekoa izango da aurrerantzean. Aparkalekoak mantendu egin ditu, baina 3 gune desberdindu ditu. Taure marra gorria izango dute zenbait aparkalekuk eta samalarintarako 2 gune izango dira. Gazteon sorkuntza proiektua sustatzeko gunea dela azaldu dute eta parte hartzeko deia egin dute. Kulturagaz eta bombardak eta gaz lotura duten ideia eta egitasmo guztiak batu gura ditu Lobak proiektuak. Lobena, gune irekia dela esan dute Gernika Lumoko gazteek eta proiektuak aste jarraitu gura duela. Batzarrak egiten hasiak dira dagoeneko eta lanak zehazteri eta proiektu artistikoei forma ematen be hasi gura dute. Proiektuaren garrantziaz be mintzatu dira Lobak. Gazteek bombardaketari buruz duten ikuspegia ezagutarazteko eta Gernika Lumoko gazteak bizirik daudela erakusteko. Aste honetan emongo diote hasiera Barikuetan jaia lai txapelketari. Apirilaren 16-18 bitartean, afizionatu mailako kultistarik onenak batuko dira Barikuro jaia lan frontoian. Aste hon hasiko da Gernika Lumoko kiniel amerikarraren txapelketa. 5. urtez antolatu dute Barikuetan jaia lai txapelketa. Gernika Lumoko zestapunta eskolako kide jakinarazi dutenez, txapelketak afizionatu mailako puntista hoberenak batuko ditu. Apirilaren 16 bitartean, Barikuro jokatuko dute kiniela txapelketa. Lehen jardunaldian gainera, funtzio bikoitza izango da, eta txapelketako 16 puntistek parte hartuko dute. Eta Euskaldunon egunkaria itxi zutela 10 urte bete dira iaren 20. Juan del Olmo epaileak operazio hura agindu zuenetik hamarkada batera, auzi ekonomikoan oraindik 8 lagun daude auzipetuta. Horien artean Juan Mari Torralda foruarra. Jaularitzaren txostenaren zain, beraien kontrako akusazioak esankarik espururik ez duela dio eta fiskalak eska ditzakeen zigorrak auzi penalean eskatutakoak baino handiagoak izan daitezkeela. Otsaiaren 20an 10 urte bete dira Juan del Olmo epaiaren aginduz Guardia Zibilak Euskaldunon egunkaria itxi zuela eta auziak oraindik bizirik dagoela gogoratu du Joan Mari Torrealdai foruarrak. Fiskalak jasotako diru laguntzekin iruzur egitea leporatzen die 8 laguni tartean Torrealdairi. Eusko Jaurlaritzaren txostenaren zain dira orain jasotako diruagaz egunkariak iruzurrik ezuela egin frogatzeko.
Herri akusaziorik ez da epaiketan, eta fiskalak zein zigor eskatzen duen ez dakiten arren, auzi penaleko eskareak baino handiagoak izan daitezke. Guztira 128 urteko kartzela zigorra eta 421.000.000 € izuna 8 auzipetuentzat. Auziaren urteurrenaren arira, hainbat izan dira politika, kulturgintza eta euskalgintzako jendearen artean batu diren erreakzioak. Andres Urrutia euskaltzainburuaren ustez, auzi honek erakutsi du baztertzeak ez duela ezer konpontzen, eta euskaraz argitaratzeak politikarekin zerikusirik ez duela. Amaiurko diputatu onintzen baita egunkariako kasetaria zen itzi zutenean. Haren hitzetan, 10 urte joan dira ordutik, baina oraindik ere inork ez ditu ardurak onartu. Berriak entzundakoan tristura jendearen aurpegietan nabaritzen da kalean nire bizilagun dudan agure alaitxuak berriak amorroaren malko ez bosteak dira erantzun beharra denon gain adierazi beharra Zabalo zanure intarran batuz Eskontzan bakarrat edo gok komunikabideen Artean euskat jalaukagu pegunkaria Euskarak delako Irekiditut berriak entzundakoan tristuran